Arratsaldeon zen modu zagoazte komunea da gaurkotasunez beteta gatoz aurretik arna sartu arkitekturako atalari ateak zabaltzeko Anartz Urmaz arratsaldeon. Pentsatzen egon nahi arkitekturako atala izatie, lujo atala. Tarteka bai. Bai, tarteka bai. Tarteka bai, bidaiatu egiten dugu. Bueno, denetarik egiten dugu, biografiak ezagutzen ditugu, lekuak ezagutzen ditugu. Bai, tipologiak ikusten dugu bai, tipologia bereziak, ikusten duen moduan ez, igerilekuena eta bar, edo lekuak. Eta, bueno, batxotan egiten dugu bidaia kanpora, eta beste batxotan toketainako egitea bidaia etxera. Eta oingoan, etxera. Eta gainera, pentsatu duzu, ezinbesteko izen bat ekarriko diguzu, eta orain, eta gero obrak ikusita danok geratuko gara, badakigu non gauzen, eta ez dakigu arkitektua zein dan, zelan ez dakigu? Ba, ez dakit, zarete bastana... Dinot, kultura orokorrien? Bai, kultura orokorrien, eta ganera, sasoi jakin bateko kulturagaz, ez? Sasoi bateko sortzaileak az, ez? Minten gara kontestuen, 60. hamarkadan, eta mundu guztieteko referentiek, ez? Idazlienak, edo abeslarienak, edo dinosu 60. hamarkadoko gure abeslariak, ez? Bapata datoz, ez? Laboa eta Lertxundi eta izenak datoz, ez? Edo margolariak eta dinosu, Balerdi edo Sumeta edo... Hori bazten da, eskultoreak, ez? Basikoak, dinosu, Oteiza edo Txillida. Eta dinosu, arkitektoak, eta... Egia da. Eta ez dakigu. Ez dakigu. Eta badauz. Eta badeko gure referenteak, Euskal Herriko arkitekturara garaikidetasunak ekarri zeurienak. Eta ez dugu ezagutzen. Eta orduan esan dugu, bueno, behintzet, garrantzitsuena, oinarrizkoena gaur ekarri behar dugu, eta hemendik aurrera bueno, ez dakit, ezagun egiten dugun, edo behintzet gizartean zabaltzen dugun bere izena. Bueno, baina esan didazu, 60ko hamarkada, sasoi berezia da, Euskal Herrian be bai, bigarren pizkunde bat, 20. mendazieran badau, gerrak mozten duena, eta gerrostetik gero, badator bestelako berpizkunde bat, eta oso aberatsa izen zen, eta oso vanguardiako gazte asko batu ziren bertan, eta tartean arkitekturan izan handiak, be bai. Bai, arkitektura pasazau, zuk esan duzun bardin, ez? Lehenengo gauzan pizkundea gerra aurrekoa, eta horri buruz egin gendun berba beste saio baten be bai, eta sasoi horretan, 60. hamarkadan, barriro gontzan duzkunde bat, eta horren atxean, zegoen bultzatzaileetako bat, arkitektura, sasoi horretako arkitekturan, eta, bueno, esango dugu ja izena, ez da? Gorko protagonista! Bai, gorko protagonista da Luis Peñagantxegi. Peñagantxegiren obra, eta Peñagantxegiren figurara hurbilduko gara. Esan didazu, modernismoa ekartzen du, suposatzen dut, erroetan eta tradizioan oinarri hartuta. Hori da, zu kontutan hartu, 50. hamarkada inguruan, oino zeuen arrazionalismoa zeuen, zan, movimiento internacional, zango dugu, potenteena, ez? Eta, bueno, ona be iritsi zen, arrazionalismoa, baina hor emoten da, 60. hamarkada zieran, emoten da, belaunaldi bat, asko datoz gure kasuan moduan, Gantxegiren kasuan moduan, Madrileko eskolatik, beste gorronte bat organizistagoa, beste gorronte bat bertako arkitekturari begiratu tendotxona, bai, ez? Ze arkitektura razionalista da oso, bueno, oso berekoia, ez? Oso artefaktoa da, ez tekona igual inguruagaz harreman askorik, oso hotza da, bai. Eta honek dire, beste modu bateko arkitekturari begiratzen diotenak, ez? Eta, bueno, kontestu horretan egiten daulan gure gaurko protagonistak. Oñatiarra sortzez? Sortzez Oñatiarra, 26an jaio zen Oñatin, eta, bueno, bere arkitektura ikasketak egin zeuzen Madrilen. 59an bukatu Madrilen ikasketak, bueno, gero doktorea egin zen eta bar, eta, baina, bueno, karrera amaitu eta berehala hasi zen lanean, eta beran lanaren badeko obra importanteak Euskal Herritik kanpora, baina beran lanaren zentroa eta fokoa Euskal Herrian izan zen. Arkitekturaren referentetako bat, esan diazu, arrazionalismoa hau galdetu behar diegulako Anartzi, eta mugimendu moderno internazionaletatik urrundu, organizista egiteko zer dau, zelan ulertu hau? Akorta zala zen egin behar berba Le Corbusierrari buruz eta arkitektura razionalistari buruz, horrego zen oso korronte higienista eta modernoa eta arkitektura, gerra osteko arkitektura bat estandarra eta arkitektura hotz bat, ikusi genduen adibide moduan nautikoa, Donostiko nautikoa, eta bar, eta hor badauz eremu internazionalean, Le Corbusier eta Mies van der Rohe, direla gure arkitektura, 20. mendeko arkitektura maizu handienetakoak, baina gero, badauz beste korronte bat, herrialde eskandinaboetan Alvar Aaltoren korronte izan aldala, edo egin dugu batzutan bai, estatu batuetan Frank Lloyd Wrightena, Borja Suaren etxea eta hori guztiak,
badekola begirada jarrita testu inguruan, arkitekturak eta gizakiak zelan bat egin naturarekin, harreman hori lantzen dauena, eta batez bere lekuko arkitekturari begiratzen diona ere bai. Hau da, ez hartu arkitektura tradizionala errepikatzeko edo erreplikatzeko, baizik eta begirada garaikidea, abanguardiaren begirada, bideratu arkitektura tradizionalera, eta hortik interpretazioa bat egin, ez? Eta bada modu bat, abanguardia ekartzeko gure kulturara, baina ahaztu barik azpian dauden sustraiak. Naturarekiko harremana zainduz bai? Hori da, bai. Eta ikusko dugu gainera Peña Gantxegiren lanean, ikusko dugu lanetan, badira lanak dauzela kontestu berezietan, baina arkitekturarekin harremana hor dago. Eta enago berbetan natura bakarrik berdeguneetaz, baina kontestuan, izan alda mendi bat, izan aldera aitzak, izan alda ibai bat, baina berak jarraitzen dau arkitektura artifizio moduan bai, baina naturarekin harremana ere bai. Gizon jantzi bat, politikan aritua, irakasle lanetan aritua, eta Donostiako arkitektura eskolako sortzaileetako bat? Hori da, berak, naiz eta Madrilen ikasi, sasoi baten hasi izan lanean irakasle Bartzelonako unibertsitatean, eta ez dakiz, igual noso nos komentatu dut, Donostiko unibertsitatea sortu zen Bartzelonako fakultatearen adar bat moduen. Ordan, Donostiko arkitektura eskola martxan hasi zanean, berez, hango titulatuak ziren Bartzelonako unibertsitateko titulatuak. Eta hasi izan lehenengo goiko mailetatik. Eta, bera izan zen apur bat, bultzatzaileetako bat, Kataluniatik Euskal Herrira ekarteko arkitektura eskola bat. Eta, bera izan zen sortzaileetako bat, arkitektura eskolako sortzaileetako bat, bertan irakasle, katedra dun, eta, nik arkitektura ikasketak hasi nintzenean, neuzenean, bera oraindik irakasle esan. Eta, okin kontun aukera, alimitesan pasioetatik, beran bastoiagaz, eta jaso nagusi, baina, gurtzako erreferente bat izan zen. Ederto, sari asko jasota bai, eta esaten zuen anartzek guretzat erreferente, eta erreferente danontzat, gero esaten duelako, tegiz da, arkitekto batzun izena, Moneo, Kursala, Geri, Calatrava, eta gero... Abeslariak eta deko zainbeste izen, baina arkitektoak, eta azten dira esaten, hemen lanak dekizan arkitektoak, zuk esan duzuna, Calatrava, edo Geri, edo Moneo, danak dekizamen eraikinak. Dauz, hainbeste lan dauz bai, asko ezagutzen duguzenak, eta ondo ezagutzen duguzenak, bertako arkitektoak egindakoak, baina arkitekto nagoen nintzenak esteko guz sozializeta, ez? Eta, hau da, apurbet aldarrikapen hori egitea, bai, ez? Oso ondo, eta gehituko diot izpizuari, zerrendan, izpizuari gehituko diot, bestak beste neure herrikidie, eta herri ingurun eta zema obra eginda, eta ze arkitekto, eta anartzek eman zidan irakurketarako gida bat, eta asko ostatu dut. Bederto gaur, Luis Peña Gantxegi, aukeratu zuz? Luis Peña Gantxegideko biherra egin zeuen, hori, karrera maituta berrokota metxen amaitu zeuen, segiduan hasi zen lanean, eta 2009 hil arte, lanean jarretu zeuen. Ordandeko, lan handana deko, nik ekarri duaz, apur bat, parte baten nire kutsunenak, aukerak eta gita ez da erreza, eta bezala batetik, oinarrizkoenak. Hau argazkeria ederra da, hor berehala ezagutzen dugu bestea, Eduardo Txigida, eta ondo handeko Luis Peña Gantxegi, orduko artistakaz lan pilo bat egin zegoena, eta gaina lekoa berehala ezagutu dugu. Zarautzera guaz? Lehenengona, hau da, bere opera prima. Hau da, Zarautzen egin zegoen, lehen da biziko proiektua egin zegoena, obra egin zegoena, Zarautzen egin zegoen, eta gaur egun ezaguna da eraikina, jentezko guztetan, betxetan dagoelako oso motxa dala eraikina. Eta polite, ez da, apur bat brutalista be, bada apur bat. Autopistatik ikusten da. Ikusten da, hori da, autopistatik ikusten da. Hau da, bere nazikerako lana, eta egiten dago, olako lan hau eta besteren bat, eta gero berehala bere korrontea da aldatu egiten dago. Hau ez da bere lanaren erakusle, baina bada oso lan importantea, ze berak apur bat sartzen dau esperimentazioaren eremuan, bai? Bada, abanguardian irakurketa oso radikal bat. Berak egiten dagoena da, eredu bat, ez da dugu sortu edo behintzat testeatu. Eta zan, 3 solairuko etxe bizitza familia bakarrak, baina dorre batea sartuta. Hainbat, ez dira asko uste, hiru helau direla. Ez da igual tipologia erosoena, ez? Etxie gorantz due. Etxie gorantz doa, eta orduan dekoz 3 solairuko etxeak, eta dekoz, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, eta doaz, bat abeste gazen kajetan,
solairu batean egongelak, beste batean logelak, eta gero zerbitzuak, sukaldea eta komunak, eta bar, pentsak... Oso viktorianoa, oso Sherlock Holmes. Bai, eta pentsa, igual ez tala oso erosoa, ez, okita 3 solairuko etxebizitza bat, dorre batean. Beko badekozu, bueno, baina igual pentsa dekozula, 5 eta 7 pisuko etxebizitza, ez? Ordan, bueno, berak egiten dagoena tipologia horregaz jolastu, eta eredu barri bat sortu, bueno, ez dakit zoritxarrez edo ez, baina, bueno, gero esala errepikatu. Baina, horako, bai, tipologia, froga moduan, egia esan oso ariketa interesgarria da. Bitu hor ikusten dugu sekzioan, etxeak, zelan diren, irunaka, eta doazen kajetan, bat abestaren goian. Oso divertidu da, hau? Oso interesantea da, hori, baina entzut da, pisu bateko kontzeptue, baina 3 solairutan. Eta, bueno, ariketa moduen oso interesantea da, badien entzut, hau badau apur bat movimendu modernoaren korrontean, eta bai da apur bat, honek ez da otxoa dituten testuinguruari, honek ez da ditu zelakoa dan terrenoa, zer dago inguruan, zelako arkitektura egiten da, ez, hori oso otxoa ditu, baina, bueno, ariketa moduen oso... Hau da, ariketa moderno bat egiteko saiakera, berak ikasi eta gero segiduen egiten dagoena, baina gero, esan didazu, utziko du, hau, bestak beste ja, azten dalako lehen esan duen ez da, euskal tradizioan oinarritzen eta zelan modernotu hori. Bai, azten da, ja, testuingurari begituten, kontestuari begituten, eta azten da ikusten, benetan, 3. hamarkadako korronte horretan, ez? Gabizenak euskal kulturaren berpizkunde horretan, azten da dituten, bueno, eta arkitekturan zergaitik ez, ez? Eta ordean azten da dituten, bertako arkitektura tradizionala zelakoa dan, eta zelan begiratu beste betaurreko batzuekaz, ez? Abanguardiako betaurreko akaskaro bera dator, hau egitetik. Orduan, hau egitetik, zerri bat egitera pasatzea, ez izango koherentea, ez? Baina azten da, bertako berezko Euskal Herriko arkitektura abanguardista bat sortzen. Da, erronka, itxela, imaginatuko duzu moduen. Eta, baina, bueno, adibidez, urrengo proiektu honetan, mutrikun dagoen iman honena proiektu honetan, da, teste hori egiten dagoen lehen da biztiko proiektutako bat. Baina, ez da, oso interesgarria. Tarteka, baina esan zidan, eta hain beti esaten zate, John Mayak, kukai, eta dantzan, eta ez dakizelan iritsi geran konklusio bat, ezke, zuk, karo, oso lenguaia universala da, dantzarena, baina zuk euskeraz eitzen zu dantza. Bai, berdain barik, erakusten da non guztara. Bertako lenguaia galdu barik, hori da. Eta hau da... Eta oso moderno eta oso mundutarra izan. Bai, eta bitu, arkitektura badibidez, hau, Imanolena etxearena, 1994, mutrikun dago, da nire kutxunetako bat, eta karri doz, zeholako etxeak beste batzuk bebadekoz, baina niko kineuen, hau, bueno, bera, momentu hori kineuen aukera barduek ikusteko, joan ginen ikasle garaian hor lagun kuadrilla txiki bat, eta timbra joak gendun, eta algara pasatu, eta bertako makumeak atendu gozkun oso majak, eta erakutsi gozkun etxea, eta dekotxetolako kariño berezia horregatik. Pasentzi zuek azbanokat, urtero. Urtero ikasle kuadrilla bat. Ba, ikusten duzu etxe hau, eta etxe moderno bat da Frank Lloyd Wrighten etxeak moduan, ez? Urjauziaren etxea eta ordenak etxe moderno bat da. Kalifornia emoten da, Bai, baina badekoz bertako arkitekturaren elementuek, ez? Badeko estalkiaren presentzia hori bi itxuraldeko estalki horren presentzia oso potentea, aterpea, ez dira gure gurrezko eta arrizko zutaiak, ez, baina horren interpretazio moderno bat badire. Eta erdian dekon patioa, eta bueno, zelan ikusi gendu zen gerraurreko Juan Madariagaren etxeak eta horren estiloa, baina apur bat 40 urte pasata eta beste irakurketa batetatik. Baina, bueno, etxea maravillosoa da. Leku oso ezagun batera joango gara orain. Bueno, eta bendik aurrerako aia, dire, esaten nire moduen, mastak. Osa, hau da, mast. Egingo dugu, mast bat abestien. Trinitate Plaza Donostian. Trinitate Plaza Donostian, nok ez dagoen ezagutzen. Kara, ikusten dugun argazkien, ez da gaur egun ezagutzen dugun moduen, eta, bueno, berak horren kejea badeko, ez? Bueno, hau ez da nik hasiera baten egin nuena, baina... nahiko gaur egun dago lan, bai, nahiko gaur egun dago, baina, bueno, poraldekue tapetadeko, eta, bueno, badekoz beste, ja, ez dau probalekue edo idien demanako lekue eroina kantxa bat da, eta, bueno, badekoz beran gauzatzuek, baina, bueno, bitu, hau da, espazio publiko bat, oso ezaguna, hiriak asko erabiltzen dagoena, eta oso simbolikoa bai hiriarentzako, eta pentsa dau, hau iraki izan Donostiko arresia bota zaneko urte hurrenean, mende hurrenean. Eta da, hori ikusten gabiz, dau konflikto leku baten da justo Urgul mendia eta Kaskugaren artean, hor zulo baten sartuta, hori bai dela natura eta artifizioaren arteko kontaktu zuzena,
Eta zein da beran ikusten dugu hori, kantxak baloncestoa eta futbola, eta honen kontzeptu esan, apur bat naturak eta hiriak talka egiten zuen leku horretan, material bakarra erabilita, bertako materialak, bertako harria erabilita, apur bat, herri kirolak edo euskal kirolak batzen zeuzen nolako eremu bat egitea, ez? Eta hor bat zeuzen, lehen, probalekua, hirien probalekue, frontoia, bolalekua, eta armaiak, eta bar, ez? Apur bat, kontzeptu horrek modernizatu egin dire, baina, bueno, esentzian hor dekoz, baina, Zetxe zoragarri, kantxiek endute, zetxe zoragarri ikusten gendun, da buruz nabil, mogelen etxe edo da, oso zarra dauen hemen, buruz nabil lai bat ematen abai da plaka badauka, eta gero, horrek eskilarak eta mantentzen direz. Bai, eta Santelmoko fatxadie. Eta aurreko etxeek zoragarri zeti ez. Bai. Baina, benetan, berak egiten duena da, nire ustez, espazio publiko bat guztiz aktibatu, baina anonimotasunetik. Esalei, gozak egiten dira modu organizista horretan eta modu natural horretan, esalei horren atxean igual nahiko ariketa erresa dala. Ariketa hori ez da bat erresa, dekon orografia dengatik, kota aldaketen gatik, hori hiria eta naturalen talka horregatik, eta oso elementu, ez dakit, kontundentak, frontoi bat sartzen dago, bolalekue, armaiak, oso elementu simpleakaz, ematen oso plaza hori oso soluzio bikaina, eta pentsa, gaur egunean mebai, hau egin zan... 1971 ona, pentsa, 60 urte pase dira, eta bizi dago espazio hori. 60ko hamarkada hasieran, 70ko hamarkada erdialdean be, Donostian beste lekutxu bet aukeratu diguzu? Bai, beste leku bet, lehen ikusi argazkian berehala identifikatzen dugune, eta da, tenisaren plaza, esaten jakona, edo Aizaren arraziaren inguruko eremu ez. Bitu ikusten dugu argazki hau, eta berez txikidaren eskulturak ez dugu ikusten, baina berehala ezagutzen dugu ez. Moten dugu espazionetara goazenean bebai, eta hau 50 urte dara martxan, emoten dugu goazela zuzen txikidan eskulturetara, ez? Baina espazio guinokingo kontestu guzti hau... Hori esatera ninduan, Anartz, behituten zoten jozu, klaro, emoten dago hor dauela, betirik ez, hau eraikita dago, klaro, goazelako, Aizaren horrezkita. Hau da, ariketa bat, hartu granitozko bloke bat, neurri jakin batzuenak, eta errepikatu alde batetik, kontestua emoteko txikidaren eskulturei, eta beste batetik, horregaz, naturagaz bat egiteko. Hor da dator almildegia, igeldotik, eta oso modu, anonimoan, oso modu naturalean, ez? Gero, pasartu nago solako, ez? Itxasoren zuloak, ez? Urtetako olatuen hotxa eta entzuteko, eta oso leku sensoriala da, ez da? Fenomenologikoa da bizitzeko leku bet, eta egoteko leku bet, ez? Gaur egun egiten dauzen espazio publikoak direla, zeuzer egiteko, ez? Dauz beteta, edo terrazakaz, edo umean parkeakaz, edo gaur egunen ez doguz egiten egoteko baino ez diren espazio publikoak. Eta honek esteko ez bankurik, ez paperontxirik, ez, hau da, egoteko leku bet. Da oso leku berezi, Eguraldi, bai, amen, eguraldi honarekin, gazti hauten, orain turistaz beteta goten dalako, baina, horretan egon gara, Xerita... Eguraldi honarekin, eta ez, hori bai sakartzen da, olatuek, eta eurie, eta izea, eta eremu hau bada horretaz guztiaz disfrutatzeko. Bitu holan danok egon gara? Danek egon gara holan, eta unitik etezen duenean pira bat horra jote zinen ordu pasetan, eta bai, da leku bet. Espazioen egongo txikidaren eskulturek, nik uste dut, komila artean bardin funtzionatuko zegoela. Hiriaren txako bardin funtzionatuko zegoela. Zeda modu bat bai, hiriari rematea emoteko, hiria bukatzeko. Eta gero esan diazu, granitozko pieza horiek, hain ederrat izanak, ikusten abiletako gue joateko barriro, ja orain beste begi batzukin, ja ikasi dugulako zer den, bai esaten zen ideanak, gero hor atxak dauz, aitzat dauz, eta ze lotura hori. Horra baitzen da, baina oso erosue da. Pentsa, formak ez dire bat bere organikoak, honek formak oso zorrotzak dire. Ez daure natura imitatzen. Artifiziala da, eta ez dago okultetan artifiziala danik, eta ez dago imitetan. Baina materialidadeagaz eta terrenoari apurbet amoldetako egon kapazitateagaz, oso gauza zorrotza eta artifiziala bihurtzen da gure barik, naturaren parte.
eta Gasteizen amaituko dugu, eta bitu, orain jakinze, Trinitate plaza zeinena dan, esango nuke Gasteizko Foruen plaza kantzadako. Bai, orain jakinze, bai. Orain jakinezkero, bai. Bai, eta ganera, eta programa ikusitze, ez? Gasteizko plazan be, egiten duguna da. Eta izaren horraziko bankuek, bai, honegaz, bai. Horregatik dinotzut, bere ikuspuntua esan arkitektura personal bat egitea, ez? Basan, asko zatea da, baina euskal arkitektura berri baten oinarria imintea, ez? Eta oso ondo dau, ze honek espazio publikoa da, oso integratuta, oso berezko izango haziren moduan, baina honen atzean diseinu bat dau, eta honen atzean filosofia bat dau, baina oso integratuta, hor dugu esan, lana oso ondo egin zeuela. Baina zoritxarrez, geratu da bere izena, guretzako ez, hemengo arkitekto danak, ezagutzen dugu, Peña Gantzegi, danak. Baina zoritxarrez, gizarte zabalean igual ez da inbeste ezagutzen bere izena. Hori zatiate ematen, badinotzut, bada, bera lana oso ondo egin zauela bai, baina hemen beste behin, txikidagaz batera egin zauen elkarlanean espazio hau, eta hemen bebai, hori, idien probalekua, frontoie eta bar. Herrikirolak ikusten duz, kontzertuak ikusten duz. Hori da, jokatu behar gara, 70. hamarkadan, kasu honetan 70. hamarkadan, eta badinotzut, programan berta sartzen dauja euskal kutsu hori ez. Eta gero, leku da, oso leku txikidaren eskulturaren txako egiten dau, ez, olako utzune bat, ez? Sartuten zara hor zulo baten, eta oso, ez dut esango, oso trascendentala da lekue, oso espirituala bada lekue, oso leku, berezia da. Hiri barruan egoteko eta inguruan hainbeste zarata okiteko, zarata gogozen ez bakarrik zarata sonidoa, baizik eta zarata visuala eta trasiegoa eta, oso leku, trascendentala da. Holtzaneko aurkezlia izan da? Muro guztietan egon nahi ni. Guzen lekutara leku ederrak atara behar ditugulako, Trinitate plazako eskilaratan eginda, baizaren horrazian, eta hemen makinetxu bat biderregon gara aurkezpenak egiten, da lekua zoragarria da, tegia da, orain jakinezkero, badaukala, esan duguna, abanguardi hori rogoiko markadan aztezana. Eta badire lekuek, emoten duela, aukerak, komila artean, edo zer pasetako, ez? Ze gauzoin, ez, tendentzia hori gune, beti eremu espezialituak egito, ez? Eremu honetan egin behar da, hau, eta eremu honetan, hau, eta eremu honetan, hau. Honek eremuek, zorionez, mantetzen deure edozer parzializateko izaera hori, ez? Eta hori oso garrantzitsua da arkitekturan. Eta esan didazuna, garrantzitsuena, etxean eta oinarri barriak jarri zituzten erreferenteak gogorarazi. Hori da. Tarteka. Hori da. Baina zutze, beste izen asko berehala urtetan jakuz, beste disiplina batzuetan eta beste sortzaien izenak, eta tamalez arkitektura beti izan da apur bat arteetatik igual anonimoena, ze badau beti gabiz ez, erdiko tarte horretan artea eta teknikaren artean ez, baina bitu. Bezalako elkarren egin zauen hainbat artistagaz eta ze oinarrizko lanak oso berehala identifikatzen ditugunak. Kontatuko didazu, Euskadiko Nazioarteko Arkitektura bienala be badauelako, mugak, besteak beste, sari batzuk be bai badituzte? Bai, bainala 3 urte hasi ziren demoten, mugak da Nazioarteko Euskadiko Arkitektura bienala, oin azaroan zehar ari da izaten, hainbat leku diferentetan, baina batez berez egoitza zentrala dauka Donostiako Euskal Euskadiko Arkitektura Institutuan, eta tartean, bienalaren barruan emoten dira urtetatik, Gantzegi sariak diela arkitektura gazteari sariak. Eta bada modu bat bai, bere figuran bitartez, bertako arkitekto gazteari apur bat, hauren rekonozimendua emoteko eta haien lana bai zabaltzeko. Kontatuko dira zurrenguen, zagertatu dan? Bai, hori da, apur bat ekarriko dutxuet kronika txiki bat, edo igual nik erreskatu gote da zan gauza importanteanak. Eta beste tarte eder bat egingo dugu, noiz ez, arkitekto. Tarte ederra, anartz lujo bat da, zure bizita, esatozen bako txien, asko ikasten dugu, eta asko gustatzen zaigu zurekin egotie. Eskerrik asko, anartz. Zeu hori, eskerrik asko. Bueno, bestelako kontu bat, jarraian, zuzenean getxora joko dugulako, bertan da daukat Arrate Hilaro zain, Euskaraldiko koordinatzailea da. Arrate ikusten zaitut, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Euskaraldiko 3. edizioa aurkeztuta 2022ko azarora itxarongo dugu, urtetxu bat itxarongo dugu, baina 3. aurkeztu da eta lanerako gogoz eta intentzioz, Arrate. Bai, hori da, datorren urteko azaroaren 18an hasiko da Euskaraldiaren 3. edizioa eta abenduaren 2 arte, 15 egunez, hizkuntza ohituren aldaketan edo sakontzean ariketa praktiko bat egingo dugu herritarrok.
Itzez ekiteko garaia, aukeratutako leloa, ekiteko garaia, inflexio puntutzat edo hartu nahi duzu edo hirugarren euskaraldia lehenengoa, eskenekien zer dan, eta purtsuet, danok, kokatzen geure buru hau ariketa bazala, eta ohitura aldatzeko, eta txapaikin, eta alkarrekin, eta bigarrena pandemia baten erdian harrapatu gaitu, hirugarrenakia ematen dio, bultzada hori, ez da ariketari behar duena? Ez zuk esan duzu, lehenengo edizioan ariketa berria zen, bigarrenean pandemia zen, baina baita ere ariguneak zabaldu genituen, ariketa kolektiboan egiteko mota guztietako entitateetako talde horiek, eta hirugarrena pandemia ostean etorriko dela espero dugu, desio dugu, hala aurreikusten dugu behintzat, eta helburua horregatik da, alde batetik euskaraldia egonkortzeko eta urrats kualitatibo batzuk emateko aukera daukagulako, herritar multzo batek ariketa ezagututa, eta bestetik, pandemiak asko kolpatu gaituelako, ez? Bai gizarte moduan, herritar moduan eta euskaltzale moduan euskararen egoeran ere kalte egin du eta iruditzen zaigu 2022 urte egokia izan daitekela berriz kalea hartzeko, hitzez egiteko hori eta berriz euskaltzaleen mugimenduak antolatzeko eta euskarazko urrats berri horiek posible egiteko lan egiteko gainera korrika ere izango da 2022an eta badakigu urte berezia eta ilusionagarria ere izan daitekela. Egon zeinetean Iruñean aurkezpenien hainbat eragile bat eginda, besteak beste euskaraldiaren gakoetako bat hori delako bai, Arrate elkarlana eta zenbait jende inplikatzen da honetan guztian. Hori da, alde batetik euskalgintzako eragileak gaude, bestetik erakunde publiko nagusiak daude baita ere koordinazioan, eta mota guztietako entitateak ere gurekin ditugu. Baina gure oinarria herrietan osatze diren batzorde horiek dira, eta hor borondatezko euskaltzale asko dago, voluntarioa, bere lanetik kanpo lan egiten duena, desordutan eta posible egiten duena euskaraldia aurrera eramatea. Eta gure helburua epe laburrean hori izango da, euskaltzale horiei guztiei dei egitea ekiteko eta euskaraldirako eta euskaraz bizitzeko martxan jar daitezen lankidetzare egingo dugu eta lankidetza sare horretan herritar euskaltzaleak ere izango ditugu. Arrate galdera badalako hori bai, batzordeetan Augustia Barriro martxan jartzeko parte hartu nahi duenak, segurazki, herri bakotxien hor sekulako sarea egin zalako bere sasoian bai, eta orain pandemiarekin eta COVID-arekin eta apurtxuet ostu badabe, herri bakotxien Euskal Herriko lurralde guztietan hori guztia aktibatzea izango da orain datozen hilabeteetako lana suposatzen dut, datorren azarorako prestatuta iristeko, ez da? Baten batek egin nahi badu, zer egin? Izen eman nahi badu baten batek? Voluntario lanak egin nahi baditu eta batzordean parte hartu nahi badu, hainbat modu topagunearekin harremanetan jartzea izan daiteke bat, baina errazena herrian euskaltzaleen elkarterik, euskara elkarterik baldin badago, ara jotzea, eta bestela euskara zerbitzura udalera jotzea izan daiteke, eta batea zen bestean harrera egingo diote eta esango diote zein dan herri bakoitzean martxan jartzen den plangintza hori bai. Esan didazu, kalea berreskuratzea ezinbestekoa izango dela eta kalean euskara entzutea eta sozializatzea horretarako, ezinbestekoa izango da hitza eta lehenengo berba, hau bizi garanok ariketaren parte izaten da, lehenengo berba hori euskaraz egitea, belarri prestak izango ditugu hor, eta segurazki erronka izango da belarri prest horiek zenbakiz eta gehitzea, eta arigunak aipatu didazulen, gogoratuko dugu ez da, espazio erosoak, sortzie euskaldunak izango direnak, bakoitza bere lantegian, bakoitza bere lekuan eta bar, hiru figura horiek ezinbestekoak dira zuentzat bai. Zein da erronka bakoitzari dagokionez? Hori da, eta Euskaraliko lehenengo edizioa eta gero ikerketa sakon bat egin genuen, eta ikusi genuen Ago bizita belarri prestek biek ematen zituztela urratsak euskaraz gehiago bizitzeko. Ekimena bukatu eta 3 hilabetera ere hizkuntza ohituren aldaketari utzi zitzaion neurri batean. Helburua hori da, aurten, Ago bizita belarri prest izango diren pertsona horiek ariketan urratz berriak ematea. Eta 15 egun horiek pasatzen direnean, sentitu dezatela, lorpen txiki batzuk eduki dituztela, baina beraientzat emankorrak eta esanguratsuak direnak. Izan daiteke, lankide batekin euskaraz urratz batzuk ematea, izan daiteke bikotearekin, izan daiteke hirira goazenean euskarari eustea lehenengo hitzetatik. Bakoitzak edukiko ditu bere helburuak eta helburu horiei guztiei erreparatu nahi diegu.
Horrela, iruditzen zaigulako gizartean ere eragin dezakegula. Eta hori da bigarren helburua, ez? Parte hartzen dugun aho bizita belarri prest guztiok izatea nolabait eraldaketarako eragile aktibo eta gizartean ere inpaktua zabaltzea. Eta ariguneak dira horretarako tresna oso baliotsua baita ere. Zalantza barik Arrate, lorpen txiki handi horiek, bestak beste, Euskaraldian parte hartu duenak badakielako, galdetegi bat egiten dela, galdetegi horiek biltzen dituzue, jarraipen egiten duzue, eta, segurazki, gune euskaldunagoetan gabiltzenak, eta, euskaraz bizi gara nok, agian ez da izango horrenbesterako egiten dena, baina badaukazue, ikerketak dituzue, soziolinguistika klusterrekin eta lanien zabiltzate, hau baliogarria dela, esaten zabiltzena lorpen txiki handiak, eta oso baliogarria dela ohiturak aldatzeko, eta Euskaraldiarekin jarraitzeko merezi duela. Bai, zalantzari gabe, aurten azken 10 hilabeteak horretan pasatu ditugu. Ikerketa lan sakonak egiten, bai ziadekorekin, klusterrarekin egin izan dugu, aztikerrekin, eragile askorekin, besteak beste rolak ere aztertu ditugu sakon, eta datozen hilabeteetan baita ere emaitza horiek gizarteratuko ditugu, haren azken dokumentuen lanketan gaudelako, lan mardula egin dutelako. Euskaraldia dagoeneko aurkezpenak eginda, eta martxan dagoela behin da berriz errepikatuko dugu, merezi duelako honek danak. Eskuartien dako zuian ondorioen txosten hori Arrate Zabal-Zabalikatiek. Hau etorri danok eta hitz egingo dugu ondorio horiei buruz. Arrate, hilaro eskerrik asko gurekin bat egitearren? Bai, eskerrik asko zuei eta bai, kontatuko dizuegu. Seguru. Bortxe, Arrate Hilaro Euskaraldiaren koordinatzailea eta Euskaraldia 3. edizioa izango dana, aurkeztuta azaroaren ikusiko, azaroaren 18tik, abenduaren 2 izango da, datorren urtean 2022an. Datorren urtean, apirilean, Izaro, Belodromoan. Izaroren musika entzuteko eta esan du berak, baina arte bere kontzertuatek kanpo geratu diren guztientzat ateak zabaldu nahi dituela, eta beretzat oso berezia izango dela, Donostian, Belodromoan kontzertua eskaintzea, apuntatu, laizter sarrerak salgai izango dira eta Pilar Kaltzada, Arratsaldeon. Berdin. Zelan zauz? Oso ondo apuntatu dut, Apunteta, ez da? Bai. Feliz Arrieta, Arratsaldeon. Ze hona dan, Izaro. Ze hona dan, ze fana dan, eta gainera, eta ez daukazu asmorik, joateko Belodromora. Bueno, hemendik maiatzera ikusiko dugu. Adin batuko da. Belodromoan egon nintzen azkenaldian, zinemaldian, badakizu, zinemaldiak egiten zituen olako sesio luzeak Belodromoan, eta ipurdiak arratu xamar geratu zitzaidan, eta esan nuen... Uzutik egoteko da? Egia da. Bai, ez da? Bai. Bitu, gogoratzen nik Calamaro, Belodromoen. Nik Silvio. Ze hona? Hortan ere agian elkarrekin egongo ginen. Gua ere, gogoratzen dudalako nik. Izaro ikuste batik jungo gara, Belodromoan. Igual bai. Elkarrekin egongo gara? Gaur be elkarrekin. Hemen plan asko gertatzen dira, mai honetan. Bai, mai honen bueltan. Mai honen bueltan planak gertatzen dira. Gainera, gero, mai honen bueltan zer gertatuko den kontatu behar dizuet. Feliz azkena 3 ongo garana. Lan askorekin, ametik aurrera. Pena hondiz, bai, ala tokatzen da. Aprobetxatuko dugu, Ala beri. Azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna izango da. Indarkeria hori desagerrarazteko aleginetan, bestak beste, kanpainak gure erakundien aldetik, Pilar badaukazu horren barri, eta izan zara bebai, kanpaina hauek erakutsi nahi digutena aurkezten, bertan egon zara, adineko emakumei zuzenduta, bestak beste, segurazki eta apurtxu bete iragarkia eta ikusita, normalak edo ohikoak diren egoerei buruz hausnarketa egiteko gonbite bat. Bai, bereziki hausnarketa egin eta jendartean, pixka bat begirada horra ere zuzendu beharra dagoela edo esatera. Joan den urtean gogoratuko duzue eta gogoratuko dute gure ikusleek ardatz hori hartu zuela emakundek gaurko, azaroaren 25eko edo egunaren bueltan, nazioarteko egun honen bueltan, lehen pausua egin zuen joan den urtean, erakutsiz eta pentsaraziz bide batez, ezta? Aurten, bigarren buelta bat ematen zaio honi eta galdera gizarteari berari egiten zaio. Zuek ikusten alduzue horrelakorik, ez? Ardatza hartuta, adineko emakumeen kontrako bortizkeria konturatzen gara ikusezintasuna askotan
violentzia matxistaren inguruan edo esaten duguna, normalizatua erabat edo ezkutua zenbait kasutan, behar bada adineko emakumeen artean ikusten dela ondoen hori, ez da? Noraino normalizatu dugun eta noraino etzaigun bat ere harrigarri egiten. Eta hortik aurrera, zaila den, violentzia mota horiek ere, violentzia matxista bezala, izendatzea eta hartatzea, ez da? Bueno, behin hori esan da, eta uste... Violentzia eta indarkeria oso hitz gogorrak eta potoloak direlako, esaten duguna, eta betiko eta ohituta gauden jarrera batzuk holan izendatzea, batzuntzat oso gogorra dalako, baina esaten duguna, violentzia eta indarkeria hori fisikoa izan daiteke eta oso nabaria da, psikologikoa esaten duguna, baina simbolikoa, edozein detailetan emakumeok jasatzen dugune egunerokoen. Bai, eta... Abaniku zabaltzie da, bai, eta behar bada, askotan pentsatzen dugu, ez da, gaur egungo emakumeok baditugula, bestelako erramientak era honetako gertakariak edo ikusarazteko. Bueno, aurrekoan adineko emakumeekin lan egiten duten profesionalekin hizketan batek esaten zuen, ez? Oso harrituta gelditu zala behin emakume batek esan zionean, bueno, a ber, nei senarrak paretan kontra boltza egiten inun, baina jo sekula ez. Karo, ze deigarri egiten zaigun hori, ez? Nola ez den identifikatzen edo gaztelaniaz garai batean esaten zen bezala, ez da, me pega lo justo, ez? Goatzen hori adin bat daukagunok gogoratzen dugu, ez da. Behin hori esan da, bereiziki kontuan hartu behar duguna da, adineko emakumeen artean ere, dibertsitatea ikeragarria dela. Adineko emakume perfil hori ikusten dugun bezala, hau da, violentzia identifikatzeko erramientarik izan ez duena, bere bizitza osoan, hoien parean ere, badago beste emakume belaunaldi bat, gaur egun besteok disfrutatzen ditugun askatasunak eman zizkigutena. Zalantza barik. Bueno, batzutan hitz egiten dugu adineko emakumeez pentsatuz, adineko emakume perfil bat edo dagoela. Bueno, gizartean ez dago perfilik, perfil guztiei edo tipologia guztiei eragiten digu violentziak adinekoak izan, ala ez izan. Eta gainera, aitortu ere egin behartzaio adineko emakumeen kolektibo horri genealogia feministaren barruan egin diguten ekarpena, ez da? Hau da, agian betaurrekoak bifokalak ipini behar ditugu. Genero ikuspegia izateko eta adinkeriatik alde egiteko, ze bestela ikusiko duguna ez da izango errealitatea. Zalantzarek, eta gizartaren testimuru eta kontuan izan behar da, baina zure amak eta amumak esan zuie zuri, eta niri, zer egin. Bai. Nahi dut esan, eurek segurazki ez dute izan guk ditugun aukerak beste gauza batzuk egiteko, eta beste lotura batzuk, baina gure txien iruditzen zait oso feministak diela emakume danak be bai, Baina maila batean badago gizarte honetan ezberdintasunaren sustrato handi bat, ez? Eta hori belaunaldi eta oraindik ere badagoena, ez? Nik gaur iritzi artikulu bat idatzi dut egunkari batean, eta honetaz hitz egiten dut, ez? Nere belaunaldiaz, nik beti deskribatzen dut nere belaunaldia dragoibola belaunaldia bezala, ez? Horrekin hasi ginelako, eta etxe honek daukan adin bera daukagulako gainera. Atzo izan zen Euskadi Irratiaren urtebetetzea, Laster izango da Euskal Telebistarena, hortxegoaz kinta berean, ez? Eta Dragoibola bezalako marrazki bizidunen serie bat, adibide bezala jarri, eta adibidez, Dragoibolak transmititzen zuen emakumeenganako begiradak, zeuzkan estereotipo haundiak, ez? Dordoka maixua gogoratzen balin badegu. Dragoibolak ez du pasatzen gaur egun. Ez du pasatzen gaur egun. Ez du pasatzen gaur egun. Eta hori bezala, gure belaunaldiak orain 40 urte beteko dituen belaunaldiak eta teorian beste hezkuntza mota bat jaso dugun belaunaldiak oraindik ere badauzkagu desikasteko elementu asko. Eta gizon bezala esaten dut, badauzkagu desikasteko elementu asko. Eta ezberdintasunaren logika horrek maila batean ez dut esango justifikatu egiten duela, baina maila batean babesantzu bat ematen die jarrera violento batzuei. Eta hori ere jarri behar dugu mahai gainean. Eta hori gizarteak desikasi egin behar duen prozesu bada. Eta horregatik ari gera, eta horregatik dauka garrantzia azaroaren 25 bezalako egunak aldarrikapenez josteak. Hori ere mahai gainean jarri behar dalako. Eta esan beharra dago, hau ez dela bakarrik
errekursoak jarri behar diren elementua. Hau ez da bakarrik erantzun bat eman behar zaien egoera batzuk. Hau ere prebentzioarekin eta jarreren desikasketarekin eta beste motatako sozializazioarekin lotu beharrako logika batzu dira. Baina hitz egiten genuen, Pilarrek eta Bizok, maitasun erromantikoa, laranja erdia, aurkako poloak, zelan bata bestien jarraitzaile egiten garan, hori dana, desikasi beharreku edala. Horrek danak eragiten duen menpekotasuna emakume eta gizonez osatutako bikote baten. Zalantzarik gabe eta oso lotuta dago, aurtengoa adineko emakumeen gainean edo fokua jarrita ere, oso lotuta dago esaten ari zaren hori, adineko emakumeen violentziarekin ere baize. Adineko emakume hori ez da sortzen 65 urte betetzen dituzun momentuan. Momentu honetan eta 16, 17, 18 urterekin hartzen ari garen erabakiekin sortzen ari gara izango garen adineko emakume hori. Hau da, sozializazio prozesuan zehar erabaki batzuk hartzen ditugu, espazio batzuk okupatzen ditugu. Batzuk, eta ahalduntzetik aparte, besterik gabe gainera etortzen zaizkigu. Eta erakusten zaigu esate baterako, emakumeon, zerreginik gorenena besteen zaintza dela. Eta zaintza gure identitatea bilakatzen da. Eta zaintzen ez dugunean ez gara inor. Eta zaindu beharra ez dagoenean ez dakigu nor garen. Eta zaindu behar dugun gizon hori baldin bada jipoitzen gaituena zer egiten dugu. Nola burrukatzen da konflikto horrekin. Ezin zaio emakumeari bakarrik eskatu argitu dezala kontraesan hori. Gizarteak ezarri dizkion rolen gainean ari delako bera lehen pertsonan sufritzen. Hau da, oso begirada konplexua du, eta orain kasu honetan hitz egiten ari gara, violentzia, esan dezagun fisikoaz, baina violentzia simbolikoa, edo bestelako violentziak, adineko emakume batek sufritu dezakeen violentziaren aztarnarik ez du askotan ikusten osasun profesionalak lehen atentzio egiten duenean, adineko emakume baten gaitzak beti lotzen direlako adinarekin. Eta ez generoarekin. Eta hor dago beste kontzeptzio importante bat, oantxezuk ere aipatu duzu, eta lehen ere bai, dela adinkeriarena, ez da? Adinkeria asko lotzen dugu, eta oso lotuta dago nik uste pertsona nagusiekin, bizitzaren zikloa, edo batez ere lan profesionalaren eta ordainduaren zikloa bukatzen da nenean, gizarteak egiten duelako bapatean desagertarazi. Eta hor sortzen dira, ointxe Pilarrek esan dituen roloiek, gainera batu egiten dira, badaukagulako pertzepzio bat, ahots tonoa ere aldatu egiten dugu. Eta orduan, adineko norbait ikusten dugunen, ateatzen zaigu, umeekin ateatzen zaigu ahots tono bera. Eta hori da adinkeriarekin lotutako logika bat, ez da? Ez dugu pertsona bezala rekonozitzen, iruditzen zaigu dela sujeto ahul bat. Eta beraz, kentzen diogu bere arrazionalitate eta bere erabakitzea aukera. Eta hori oso larria da. Maila batean, hori gertatzen da baita ere pertsona gazteekin. Pertsona gazteengan ere badago adinkeria logika bat, iruditzen zaigulako ez direla kapazak ardurak hartzeko. Eta orduan, ardurak hartzeko kapaz ez diren enean, haizu gazteak zer dira, inongo garrantziari gabe, disfruta, ez dakiz zer, eta horrela adinkeria bat aplikatzen ari gera, ez? Bi estremo horietan gertatzen dana, azkenean gure espektatibak eta rolak eta elementuak denak bat egiten du. Eta beste arazo gehigarri batekin, zarra edo adineko izatearen, pentsa, adineko ala zarra, zergaitik hitz batek dauk, hitzaren esangura ere oraindik erabat adostu gabe daukagu, ez dakigu zer erabili eta nola erabili. Baina adineko pertsonen identitaterik ez dago. Eta, galdetu jozu, zarra beti bestea da. Hori 70 urteko emakume batek esango izu, ze zarra bitxia da, derrepente, zure inguruko eta zure adineko danak nola zartu diren, baina zeu ez. Nork bere buruari aitortzen ez dion fase bat da. Eta hori gizarte honen arazoa da, ez da pertsonaren arazoa. Hau da, helburua gaztea izatea da. Ez
bizitzaz gozatuz, eta bizitzako etapa guztia pasa dituzun bezala pasa dituzula, iristea, ez da? Jantzi gaztez jantzi bertzara, orraztu eta makilatu ez dakit nola. Esan gabe, hemen dauzkadan zimaurrak direla barre egindakoak, sufritutakoak, lagunekin, lertzeraino egun garenekoa, hortaz ez daukagu gure kontzientziarik. Eta adineko emakumeen kasuan, bereiziki kezkagarria da hori, sujetorik espaldin badago. Nola egiten da borroka ideologiko hori? Nola pentsatzen dugu, nolako zartzaroa nahi dugun emakume feminista bezala eta gizarte feminista bezala. Ez badago sujetorik, ez dago zerreginik, ez da? Eta horri ies egiten diogu. Adinkeria gainera oso mekanismo bihurriak ditu. Ze praktikatzen duzunean adinkeria bestearen hobe beharrez egiten duzu. Paternalismo logiko. Hori da, bai gazteak direlako, baina baita ere adinekoak direlako. Eta derrepente ikusten duzu zure burua, eta dana da diminutiboa. Eta amonatxoari esaten diozu, ekarri, toallatxoarekin lehortuko zaitut. Noiz gertatu da, zu zaindu zaituen pertsona horrek, zure alako tratua behar izatea, ez da? Zenbat ari dituen alare, zeuek entzuten, etorri zaizkidalako pilo bat galdera. Feliz, egiten zen nien hori, emakume bat erretiratzen du nien, eta gaztiekin egiten duguna bebai, azkanien soldatarrakala esaten dugunin hori dalako. Zuketanik orain, lan bera egitearen, ez dut nik itxiago kobratuko, baina nire bizitza laboralien, ume bat zaintziarren, sasoi baten, 55 urte zure gurasuek zaindu behar da dituzu, kotizatu behar den sasoietan lanetik kanpo. Zauz, nahi dut esan horrek badaukera gina emakumiek pobriagoak izatie gizonak baino. Orduen, zenbat ari mutur dauzen hor? Bai, eta hor neurriak hartzen joan dira, besteak beste, amatasun eta aitatasun baimenak berdintzearekin lotuta dagoena, baina hori atzoko neurri bada. Eta, alargunen kasuan zer esanik ez, nola duen alargunen pentsioak eta elementu guzti horiek. Nik uste hor, azkenean bizitza laborala kontutan izan da, oraindik ere, hor, bazegoen Luis Morenok esaten zuen super emakumeen kontzeptua erabiltzen zuen, hau da, emakumeak lan mundura sartu ziren enean, ez zuten utzi lehengo zaintza karga guzti hori egiten. Eta beraz, ez da egon ekiparazio bat gizonekiko, baizik eta egonda lehengokoa gehi lan mundukoa. Eta orduan horregatik esaten dut, gizonek badaukagula ardura bat desikasteko edo berriro ikasteko, hor badagoelako oraindik berdintasunaren bidean egin beharreko karga handi bat. Eta ez gaude martxoa 8 hitz egiten, azaroaren 25 hitz egiten ari gera, baina kausa efekto logika badago. Hau da, botere harremanak eta violentziara eramaten duten botere harreman ezberdin horiek ez dira sortzen, benetan, berdintasunaren kontzientzia benetako bat balin badago, eta horretarako neurriak hartzen balin baditugu. Atzera egiteko arriskoa dau, iruditzen zaigulako aurrera pausu batzuk ikusten gabiltzela, eta ja kontzientzia eta sensibilizazio hau, eta, gaia mai gainean daukagu, guk programa honetan gaia mai gainean daukagu egunero esate baterako, etzen ainoikoa bez, edabidietan egunero ni buruz hitz egiten egotie, badau arriskue atzera egiteko? Nire ustez bai, eta gainera oso erne aztertu behar ditugu seinaleak, eta ez pentsatu gainera konkistatutako lorpenak betirako konkistatzen direnik. Hori historiak ere erakusten digu, pauso bat aurrera egiten denean ezin duzula horraino iritsi naizenaren sensazio hori erabat zeure egin, atzera egiteko tendentzia handia dagoelako, eta nik esango nuke azken bolada honetan oso giro reakzionarioa etortzen ari dela, progresismorantz egin gabe. Eta, ikusi besterik ez dago, azken hilabete hauetan pasaduguna pasadugula, pandemiaren inguruan eta, aztertu, telelana zalata, ze neurri hartu diren, ze perfileko langilek eskatu zituzten lan baimenak. Zer gertatu zen, mundua gelditzen gu gelditzen baldin badara mundua gelditu egiten dela esaten genuen greba feministan, mundua gelditu zenean, emakumeok lan doblea egin behar izan genuen edo hirukoitza. Eta hori normalduz joan da.
zaintzaren familiarizazioa berriro ere izugarrizko aldearekin etortzen ari da, izugarrizko indarrarekin, eta oso kontuz begiratu behar diogu horri. Ze esaten dugunean zaintza familiarizatu egiten dela, hau da, eskolak itxi eta etxean gelditu behar direla, ez dugu etxea ente abstrakto bat bezala kontsideratu behar, emakumen bizkar gainean ezartzen den zaintza ardura baizik. Hau da, bide horretan kontzientziarik gabe aurrera egiten baldin badugu, egindako aurrera pausoak atzera egiteko arrisku handia daukagula. Eta violentziari dagokionez, uste dut gainera, reakzio bat nabarmen azaltzen ari dela berriro ere, olatu, feminismoak olatuka egiten du aurrera, olatu azken olatuaren erreakzioa erresaka dela, hau da, atzera egin araztea. Ikusten baldin baditugu, azkenengo urte honetan pilatu diren violentzia kasuen salaketak edo kasuak eta, en fin, niri bentsat oso kezkagarria iruditzen zait. Eta izebergaren puntan, aipatuko nuke, emakumeak hil egiten dituztela gizonek, gizarte honetan, pentsatzen dutelako euren menpe daudela eta horrela dela, gero hasiko gara salbuespenak ateratzen eta niretzat bai eta niretzat ez dau kontu bat, hori gertatzen da gizarte honetan. Hori da. Nik uste dut, violentzia matxista existitzen dela eta emakumeak direla, hilak direnak eta gizonezkoek hori provokatzen dutela, hori horrela da. Eta hori datuek esaten dute. Eta Pilarrek esaten zuen bezala, egon daitezke tendentziak hori zalantza jartzen dutenak, ikusten ari gera eskuin muturraren logika bereziki hori izaten ari dela, baina uste dut hori benetan borrokatu egin behar dela datuekin. Eta borrokatu egin behar dela argudioekin, eta datuak eta argudioak hor daude, esateko edozer esatea ez da zilegi, gezurrak esatea ez da zilegi, eta gezurrak arbuiatu egin behar dira. Eta kasu honetan nik uste dut hori benetan nabaria dela. Eta hor badudela logika eta tendentzia batzuk, lagundu behar digutenak, benetan lehen aipatzen genuen lan guzti hori mai gainean jartzen eta beste modu batetara eraikitzen. Nik uste dut gainera, eztabaidaren fokoa ezin da jarri tentsio ideologikoan. Tentsio ideologikoaren gatik balitz, giza eskubideen inguruan ere, eztabaidatuko genukela iruditzen zaigu. Giza eskubideez hitz egiten ari gara, emakumen eskubideak ez direnean errespetatzen. Eta balore demokratiko ez hitz egiten ari gara, eta konbibentziarako ezinbestekoak diren oinarri ez hitz egiten ari gara. Hau da, botoen merkezurraren gatik, edo agintearen eizaren gatik, marra gorri hori pasatzeko prest dagoenak, oso kontuan hartu beharko luke, zertaz hitz egiten ari garen. Nik uste dut gizarte modura egin den bidea, egin den aurrerapena oso garrantzitsua dela, baina baita ere berdintasunaren ispilatzea gerta daitekela. Asko aurreratu dugu. Badago pankarta ezagun bat, adineko emakume batek martxoaren 8ko manifestazioetan eramaten duena maiz, eta esaten du, urtez urte, hementxe jarraitzen dut, berdintasuna eskatzen. Eta ez da gauza bera 18 urteko neska bat ikustea, eta 87 urteko adineko emakume bat ikustea hor, beste hori ere gogoratuz, berak ere egintzat emango zuela bere bizitzako momenturen batean berdintasuna. Atzera begiratzen dugunean aurrerapenak ikusten ditugu, kontuz bidea oso luzea da. Hori da. Eta ezin dugu pausurik. Hori da, bidea oso luzea da, eta bagu ez aurrera. Azken minutuak, Feliz, besteak beste, lan asko izango duzu. Unibertsitatien, urrengo lauile betekoen eta berretabar, ikasketa bidaiek izango dituzu zuek. Espero de baietz. Izango zara zu ikasleek aukeratzen duten irakasle ikasketa bidairako? Itxura danadako? Unibertsitatean beraie bakarrik joaten dira, ez gaituzte bidatzen. Asko jota afariren batetara graduatuta daudenean, baina... Itxura dana izan zulako zu. Pena da joko nintzake, bidairen batera joko nintzake. Ikusten gabiltzelako irudi batzuk, besteak beste saltxaskotan sartuta bazauz, Feliz, eta gainera, argigarriak izan daitezkenak, kiroleko balioak askotan esaten dugu, kiroleko balioak ze baliogarriak diren gizarterako be bai. Bai, eta nik ez nuen aipatu gabe utzi nahi, lehengo astean eman genuen unibertsitatean, Deusto balioak kirolean saria,
eman genien Mikel Oyarzabal eta Asun Quiñones futbol jokalariei, unibertsitate karrera bat egin zutelako eta konpatiblea dalako eliteko kirola eta eliteko edo goi irakaskuntza ere mahai gainean jartzea, baino berezik aipatu nahi nituzke Euskal Herriko Rugby Federazioak aurrera eramandako bultza liga, ez? Eta hori da ekimen oso polit bat, oso garrantzitsu bat, dibertsitate funtzionala duten pertsonen inklusiorako balio duena. Eta nik uste oso garrantzitsua dela, askotan errugbiak badaukalako horrelako lehengo begira da zurrun bat, baina errugbia da taldeko kirol bat, errugbia da solidaritatea bultzatzen den kirol bat, eta benetan Euskal Herriko klub diferenteak, hor argazkian agertzen dira Getxoko taldea, Hernani, Bilbo, Gaztetxo Arabakoak, eta bar, iparraldeko taldeak ere egon ziren, eta nola ari diren, balio horiekin Down sindromea eta beste dibertsitate funtzionalekin lotutako beste logika batzu dauzkaten pertsonak lanean, eta familiak daude, eta pertsona asko batera, ez? Eta nik uste benetan azpimarragarria dela eta txalogarria beraien ekimena, eta hortik egin dugu, eta aipatu nahi nuen. Zederra, sari hori, Europar edabide sariareko kandidatuak ginen, baina hementxe amaitu beharko dugu, gure ibilbide bai, egin dugu, Europar batasunaren... Nik uste dut baiet. Egin dugu, defentsa sutsua egin dugu, Bai, eta begiratu diogu, denbora guztian egon gara, horra begira, eta beste ikuspegi edo beste angelu batetik edo gauzak ekartzeko asmoarekin, Europa goxo da bilazken boladonetan, hori ere egia da, baina bueno. Jarritu beharko dugu, etorriko direlako albisteak bertatipe bai, esaten gabiltzena, iragarri lanetan jarriko zaitugu, Feliz? Ongo bera, nik jarraituko zaituztet eta... Bai, dinot, badatoz funts batzuk izango dugu, Europa albistegietan albiste. Ziur, eta funtsek lagunduko ote duten Europako kohesioa batzen eta benetan Europako proiektua indartzen, hori nahiko genuen, nik uste hori nahiko genukela, eta horretan jarraitu beharko genukela. Europa gehiago, baina Europa demokratikoago bat, solidarioago bat, eta kohesionatuago bat lortzeko gaitasuna bat dugu. Bai, kaleetatik datozen irudiak, azken aldian oso gorrak direlako. Ze gogorra ere, txertatuta, osatuta edo hilda, negua amaituta dagoenien hori Alemaniako osasun ministroak esan duena. Ez eta honor, alegia Alemaniako osasun ministroak ez da, eta hor ikusten ditugu herberetan ere bai, Europako hainbat eta hainbat herritan, tentsioa ere bilakatzen ari delako. Nik uste horri ere begira da txo bat baino gehiago botako diogula hemendik aurrera, ikusiko dugulako ere pandemiaren beste fase honetan, ja ez dakit lehenengo bigarren edo hirugarren fase deitu behar dugun, baina beste fase honetan, gaitz eta haren ondorioen kudeaketak seguruenik fokoa aldatu beharko lukelako, ez da? Ze bestela horrelako tentsioak ikusiko ditugu maizago. Begirada konplexua da, nik negazionistak tartean izango dira zalantzarik gabe, baina uste dut ezin dela dana irizpide edo arrazoi bakar baten eman, ez da? Eta, begirada oso zabala eskatzen du honek ere. Bai, dagoeneko uste bago dela Donald Trumpek horren ondo irudikatu zuen fase horretan, ez da? Stop the count esan zuen hartan. Edo beste modu batetara kontatzen ere ikasi beharko dugu. Aukeran Alemaniako ministroari zitak hartuz, hobe txertatuta edo sendatuta bestela baino. Beraz, hala amaitu dezagun. Pilar Calzada, eskerrik asko. Zuri. Feliz Argueta, placer bat izan da. Benetan. Beitu noiztik gabiltzen alkarri. Agor, Feliz, agor, pasilloen, agor, kafe bat. Ze gustora lanien egotie eta ze gusto moten duen hain profesionalak, hain jantziak diren jendarekin egoti eta zuek bazarie, bai bat eta bai bestie, eta batez be, Feliz, ze atsegina zaran tratuteko, eta ze mabotako zaitxugun faltan. Neretzako ere gusto bat izan da, benetan. Eskerrik asko, Feliz. Eskerrik asko. Eskerrik asko etxeko guztiei, bihar gatoz gueltan, musio bat agur.